Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzen guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez urreta lur saioenetara gaurkoan Xaloa Telebistako estudioan gaude eta hiru elkarrizketa izan ditu gurean badakizue pasadan igandean abuztuaren hogeita ean uarte arakileen eguna ospatu zela eta handik gure eskualdera bi chapel ekarri zituzten lehenbiziko atala horren inguruan izanen da gurekin Jorge Oteiza Oronozko hartzaia izanen da eta berak hartzaizakur Txapelketan lehenbiziko saria lortu zuenez, ba, berak kontatuko digu nola joan zen txapelketa, ondotik, Nafarroko gazta txapelketan, etxelekuako anamari bengoetxe izanen da gurean, eta beraiek ere bengoetxea gaztarekin, lehenbiziko saria lortu zuten, berak ere kontatuko digu txapelketaren nondik norakoak, eta azkenik, saioari amaiera emateko, gurekin Albaro Garde izanen da, eta berak bereziki, ba, Pirineika arrazaren inguruan, etxean nola bizitzen duten, nola ikusten duten, kontatuko digu eta baita ere nola ez, bazkenean beraiek txiki txikitati bizi izan dute. Elizondon ospatzen den e, arraza Karraza eta nazionala, eta bueno, orten ere egingo ez denez guzti horrek zer suposatzen duen beraientzat kontatuko digu. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko atal honetan, Jorge Oteiza Oronozko hartzaia dugu gurekin, badakizue danak, ba bueno, pasadan igandean uarte arakileen ospatu zen hartzaia egunean, Bartzazakur txapelketan, ba ikusten duzu ondoan kopa eta txapela ekarri baztanera, eta lehenbiziko gauza Jorge, ba zorionak, ez? Eta, eskabilea, eskabilea. Bai, e, bueno, zuretzako ez da gauza berria ez, txapela etxera ekartzea, baina bueno, aurreko txapela ja aspalditxo ziren, ez? Bai, horren nola lenguak izan duzien as, aspaldi beti baduko, e, aspaldi zetekin orai kasi berri e, aldi baliz bezala du. Bai. Eh? Azkenea, inbertze urtean buruen, ez bai, bai. E, ladur. E, azkeneko txapelak, ba, eta bat garren urtean eta 2000 eta bigarren urtean izan duziren, orduan noski, ba, bizak urdez ez? Bai, orduen e, jai, izeneko sakurrekin irabazi ginen, 2000 an batean, eta bere umiakin irabazi, irabazi ginen, no, laboriz izen hazien, 2000 bi Bai. Bai. E, orduan, e, zu ere, Jorge, ba, hogei urte gazteagoa, eta arron desbaren izan du ere, ez, bi, bai. Bi, tx, bak, ta, ez? Orai, zakur bete zin prestatu zaitzen gaituk, eta orduen bide e, prestatu gintien, eta... Gainera, 2000 eta bagernean jaiekin lemizikoa eta labrikin arrun zuke, baina labrikin bigarnea inginen. Bai. Bai, bi lemizko postuak ingintien, bai. Bai, eta ondotik e, an eta bian, bai, ja labrirekin. Ja labrirekin, e, jai, hiltzuken, e, bortzurtekin, oen oen zagonian, zagonean, bueno, hiltzuken, eta orde labrikin gelditu nuken, eta, bueno, e, pues, arekin lotu ginen ondoko urtean, eta bueno, orai arte. Bai. Orduan e, gaztegoa eta bueno, orduan bueno, gogo bete hartu zen dituen chapelak. Orain berriz ba solastu ginen e, ondela jabete batzuk, ba bueno, etzenekin lagarbi jarraituko zenuen edo ez eta sorpresa handia, ez. Bai, sorpresa ne, horrek ere amandio sorpresa, zakurre ibiltzen nuen arakiloi konkursuetan ta hiltzuken eta orai hau gazti hau etxeko bai, pixkete etxeko lanetako taula bat baina bueno, hainuken saiatzen erakusten, eta ez kusten. enkusten, ez ez, eta uartera ganauk, hango antolakuntzekoak e, eh, haitu zaitetelako ze, deike eta deike, zori txarrez Jose Mari ere aurten falta, urere zakurbetekin hobi ekin gaten zuken, eta hola, eta gateko eta gateko, eta bueno, azkenean erabakinien gatia, zehoz zer kusinien aizela hobetzen, Eta, bueno, erabaki nien gatia, eta, bueno, pues, nire sorpresa izetzuken, pues, normalian etxan itenden den baino, makurro goiten du e, lehiaketetara gatekin, baino alderantziz pastu du. E, nik uste baino, obekiago kompakeiten netu gintuken, eta, bueno, bai. nahitza hortzio. Bai, guen, jendeak sumatzen modu soinuak eta mehen dugu lagun, azpikaldean etzan hor dugu. Eta, bueno, e, pixka bat, e, pixabat ere momentu hunkigarreke, eh? Badaki, bueno, denok izuarezko pein hartu genuen ez, Jose Mari Stilart hil zelikan, berak izuarezko afizioa zuen hartza izako ur txapelketa darako ere, eta, bueno, azken txapela ere berak ekarri azun, ez? Bai, baztan azkeneko txapela berak ekarri zien, eta, bueno, bai, e, eh, bazien afizionia eta hor ere urtero e, eh, hobiekin, betekin obiekin, eta urtea unditzez, eh, maila honean eh, ibili ere, bai? Bai. Eta, bueno, bai pues, haengatik emendik pues, txapela, bueno, ere ondo nuken, bere familikoekin, te berai euskentzen txapela. Bai. Eta, bueno, eh, pues, hola, hola gertatu duk eta, bueno, bai. bueltik eta bai. hola. Bai, bai. E, ja, txapelketan pixka bat zentratuaz, e, nola joan zen txapelketa? Antonio Lustiza beti hor ere izaten da eta beti ere normalean ba, badakigu ez zen maia ematen duen berak, ez dakite nola joan zen ortengo txapelketa? Bai, eh, Antonio, pues, vale, uh, e, gantzuken, eta saiatu zuken, eta izte baina, bueno, etzizkoken gauze ongiatra. Eta, bueno, hartik ere tokatu zizkoken ola, aldatu berrik eta bizitxago zauden, zaudela eta hola. Eta, bueno, e, eskai, beti eta, Antonio Antonio, maila hundi edik, hori hori begi du male hondiedik baina bueno gandeni gendian egirran etzien bere etziten bere egun izan. eta bueno guko gu, gu ezalekoak orden behardik aprobetxatu olakoa gutxiten dutenean pues eh, orden behar dio, te, guri berri zen ongi atrasikuken eta bueno hain emaitza hortziok bai no, bai e, bat ikusentzuleak jakiteko e, nolako frogak izaten dire asko badakite baina ez dakitenentzat e, ze froga behar izaten dire? Bai, lemizko, lemizko froga duk, behar jo kanpan bulta eman, alde batetik atenten duk zakurrera hartaldi egoten duk bertzaldian, eta gero patzentiztek e, bi banderatxo, bi lekuten, eta eken erditik pastu, eta gero tarti hortan e, bi aldiz, E, erten ditek zakurre gelditzeko, eta orden behar du zakurre geldiazi, Ta gero duk e, ere gana ekarria aitzinetik ardiek e, esibet esi patzen ditek ziarka eta esiartik pasatu, bere erten duten aldetik, ta gero hartaldia zirkulu bat markatzen ditek hartzaien aitzineko aldean, eta hartaldia behar du zirkuluaren barnean sartu eta zakurrek elditu. Eta ja, hori iten dukenean, eh, ezkerreko aldean, aldean eta eskuineko aldean bat eta bere gertzen datek ze esitatik, e, sa, saiatu pasten bai. eta hori duk lemizko prueba. Bai. Eta gero hor, hor eh, emaitze lortzautenak, hiru edo puntuazionean arabera lau eh, pastentuk finalera eta jaduko korralian sartu, esi beten sartu eta, eta atra. Bai, e, aurten goan e, finalera zeintzuk pasatzen eten e, oi, e, Ariz Gamboa, Jesus Raskin eta ni. Bai, hiruak. Bai. Eta bueno, ja hor Antonio Campon geratzekin ja pixuat sorpresa eta zuen artean pixu bai, animatu, bai, bueno, ez? ja gustentzuken sorpresa leiaketako momentu nere, bai. pues ez zutela beren egun, eh. Ta bueno, azkenian oi pastuzioken zagorbetekin ta pastuzioken bertziekin eta bueno, azkerian, o, hain gati kastxona egan dutena, haren utzi egiti egun horietan behar dugu gaprobetxatu, holako egun gutxi zuertatu zizko kantoni, baina, bueno, gana eh, ediet, urrenguan hobeki ziok eta jazta. Bai, zuk ere sumatzen zenuen ja, bueno, egun hona zenuela zuk ere zakurrakin lagunekin, ez? Ta bai, e, gehien bat gainare, lemiziko prueban intzien, baina ertenion guzti egiten zien, eta neon ere, astxona errantzen bezala, nahikoa agritute gelditu lukeen, eta, bueno, azkenean, pues, arri onerako. Bai. Normalean alderantzi izaten dugu, etxean baino, e, eh, makurro egiten ditek lehiak baino ez, e, eh, bola gertatu zuken, eta, bueno, a, pues, aprobetsatu, gozatu egun eh, horretaz. Bai. Eta azken pro hortan joan zen, eixa difentzia hundilekin e, eh, bueno, irabaziz zenuten edo? Bai, bueno, aritzek, aritzei tokatu zioke lemizkoa zozketan eta, bueno, arek eh, ongi intzien, aitz ongi, sartu zitien ardik, atra zitien, eta orden ja, pues, gu presione bat, karo, guk ere gutienez eh, sartu teatrin bergintien naiz eta lemizko prueban eh, puntuetzu gehiago inauzko egun, alare, bigarrenian arek lan hori guk ere gutienez hori inbaginen. Gero Jesusei etzioken hain ongi atra, eta klar, presionia nerea zuken gehien bat aritzekin. Te, bueno, pues, lortu ginen, sartzea eta atratzeare, eta suerte pisketekin, egan behar da, baina, bueno, ja. Yeah. izeteko, han egon bardi. Bai. Eta, oi, ez, ongi, ongi, kontent. Bai, e, ortengo Nafarroko hartza etxakur txapelketako txapelduna eta bueno, orain ze izaten da horrengo fasea, badakigu lehiak eta desberdinak izaten direla eta txapeldun izatekin ba, ate desberdinak ere direla ere ez? Bai, orai txapeldun eta txapeldun ordia gaten, gaten tuk, oi, Euskal Herriko txapelketara hori izin duk e, e, enduen igendian zortzi, Ga, garaien, bizkaian, Vai. eta Gero o, nik uste oite zeean den oinatiko nazioartekoa ahatagaten, ahatagaten tok txapeldunek. Bai. Hor Euskal Herriko txapelketa iraiaren amabian, igandearekin, uh -huh. eta, eta ondotikan, oñatin oita zeien bai. edo... Bai. Bai. eta bueno, pixka bat Euskal Herriko txapelketa hortarako ere, bueno, a ber, nola egaten dena, ez pixka bat? Bai, bueno, azkerian hemengo eh, emengo ongea traduk eta kontet, eta Bueno, atare, pero que kan beste maila bat, ana maila handia, ana azkenian chapeldun te chapeldun ordiak denak. Eta, bueno, baino, disfrutetzera. Bai, ja, deus ez duzu galtzeko ez. Ez, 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 nien presiunioi, pues, aukera izeten alunenik horri biltzeko nola, nere buruik nire ni ez nioekeken presiunioi, baina, bueno, Ola tokatu eta eta gustola. Bai, eta urten aurretikan ez egite kanpo nibilizara tarteka erakustaldi batzuetara joaten zera kanpora, baina urten lasai lasai bide. Ez, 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 le bai, Orduan auzia. Bai, urrangu urtari begira, ba segurazki ere beriz deituko dizute, ez? Kanpotik kan joateko, chapalduna ateria, ta ja jarraitu beharko duzu piso bat, ez? Lagunak. Bai, beti e, eta bueno, a ber iendeko ongi atrazuken eta ber hori Euskal Herriko eta Oñatin ere e, paper bat politein, eta, bueno, orduan ja ez dut, ez da egun beteko gauza izan, baizik, e, bueno, e, badu etorkizune e, gehiago utisago, badu etorkizune hola, baina, e, bueno, hori kusi barra, Noi. kusi barra, azken egin pues, ongi, baina, bueno, pixketela, Tisket be, asentatzeko, ja behartu beste konkurso batzuk ere nola polisa bai. Marrak, eta orduen ja hartzen du konfiantza gehiago, bai. Eh? Bai, oinatiko hori indika maia altua Bai, ez? bai, bai, ez angoa gainare zailago duk, nahiko urrutire, errekatxo baten bertzaldian iten, aitu erdu lana, zakurrek ere anzu bitiki bet pastu bardik eta gero kanpara sartzeko ere zulo txiki betiten dite zakurre justuen pasten dena, eta, bueno, haure desberdin edu, zailago duk. Bai. bai. Ba, oso Jorge, ba, bueno, esan bezala, ba, disfrutatu, txapel eta garaipen honetaz, eta, bueno, da afizio horrekin jarraitzea, afizio polita duzu, mai altu ere eman duzu, eta, bueno, ba, sorterik oberena diren txapelketa hauetan, eta disfrutatu, mila esker, Jorge. Bueno, Baze, dugu, Txapeldun batetik, beste txapeldun batera pasatzen gara, orain honetan Nafarroako gazta txapelketa, Ana Maria Bengoetxeak eta, bueno, etxelekoa gaztekeak, Bengoetxe familia osoak, lortu zuten ere bereiek pasadan igandean uarte harakileko txapelketan, eta zuei ere Ana Maria, ba, zorionak, ez? Mil esker. Horrik ikusten zaitugu kaikua txapela eta koparekin, eta solasten ari ginen apixka bat, ez, bueno, e, hartu duzue ba, txapela, boez? Haundia, poz haundia, ilusio haundien gaitu. Azkenean, txapela lortzea haundia da, eta gero hemen, Nafarroan etxean, pues, kobekio ez dakiten ilusio haundia. Bai, e, bueno, jendea badaki ez, e, zuek sari desente jaso izan dituzue, sari garrantzitsuak, garrantzitsuna behar bada, ba, munduko gazta txapelketan zazpigigarren gaztarik hor nena ere postori lortu zen uten. Eta beti ere, ba, bueno, e, ongi etorriak izaten dire, sari guztiak, baina, bueno, e, covid medio, ba, urte zaila ere izan duzu ezuek, ez, Aurrek urte parea e, bat zailtxe amarra, badakegu, ba, zuen txatere urda zuen, ba, iparraldetu jende asko urbiltzen da, mugak itxia ziren, e, urte gogorrak izan du dire, eta batean, ba, sari ba, hau lortzea, ba, indarra maten dizu berriz ere, ez. Bai, indarra hondia, azkenean ala da, izan da urte zaia, justu ganden urtean eta ekoizpen hundienean martxoan, azten dela egen martxoa, apirila, maiatza dena etxi zen, ardiak segitu behar duzu jeizten, ez da ustena aldeitzi gabe, gaznatzen duzu, eta sartzen duzu kamaran, eta lemizian etzen ateatzen, eta pixkatola ezin jakintasun bat, Hor, muntatu eta gero, bueno, bertze bide batzuk ere atera ziren, etxez, biltzia eta internetez, eta orduan, pues, bueno, atea gantzen sasoina eta ongi. Eta aurten ere batzutan e, mugak istiak ez direla etortzen iparaldeko eta beti ere berriz bada hor, kezka bat, Baina, bueno, gaki gaintzina eta konten, eta, bueno, sari hau lortuta, pues, ilusio hondi. Bai, gogoratuko dugu ikusintzulei ez, azkenan zuek, e, bi gazta, o, bi mota iten dituzue, edo, bi izenekin ez. Bai. Gogoratuko dugu pixka bat, nola diren? E, gu bi izen dugu gaznakin, berez gazna berdina da, bai. baino baina bi markakin. Bate txelekua eta bertzea bengotxea, ben, bengotxea marka du jatorri izendapena, idia zabalen jatorri izendapena. Eta berez nola diren gazna behar dina gure gukiten dugula nahi eta berez teko pixka bat e, bengotxea gazna beti e, kuratu ateratzen dugu, ondua goa, bai. eta etxeleku erdi ondua. Bai. Eta kasunetan e, saria, sari potoloa, ba, ideazabal jatorri izendapenaren barruan ez, bengo izenarekin lortu duzu ez? Bai, hala zen, e, bengo markakin, o, e, ja ondua zen, ja otxailekoa, ja badu zei hilabete, eta horrekin lortu dugu, bai? Bai, ez da egitea, aukerak eta nola izaten da pixka bat, azkenen e, gasna bat eraman behar da, begi hona baduzu eusaimen hona ere, eta bueno, aukeratu behar da, ez? Bai, beti iten duzu, lata bat asten saltzen, beti ikusten duzu, edekitzen duzu aintzinetik etxean, ja nolakoa den, eta igual, bakarren bak bani mazu pixka berexia, ba, em, duzu eta lehiak eta pues, bagintuen bizpeiru hor lote beresiek eta eitu ginen egunetan bizka bate gauz bat, bertze gauz bat erten eta bueno, unta, gazna untaik e, ere erabaki ginen. Bai, ongi, eta bueno, e, ilusioa poza eta azkenean e, familian egiten duzu edanak lana ez, e, pixko bat Xabier badakigu eta gurasoak ere, baina hartzain lanetan bereziki Xabierra nahi ebiltzen da, zu ere gaznategian, eta, bueno, olarlako enpresa familiar bat, edo, bueno, Bai, azkenean, ilusioa. dena etxekoa gara, bai. Berri, berriki arke ginen gurasoak, eta Anaia Xabier, eta ni. Eta horai, berriki urte batzuk sartu zen nire bikoteare laguntzen, eta ganden urtean sartu zen gure aizpatik eta azkenean gara lau, eta denak etxekoak, eta, bueno, konten, bai. bai. Eta orain Nafarroako txapela lortuta, zer datorkizu e, urrengo lehiaketak zer zer heldu e, da? Ziakoa, e, urrengoa da Ordiziakoa eta oire da arrunt e, lehiaketa hundia aitzen da uniz eta ordan pues bueno ikusiko dugu eremain dugu gasna orain orain arte dugu a ber bai ingeila klasifikatu azkeneko pausura baino lortu sariola potolorik ez dugu lortu baino bueno beti hor dago esperantza bai hor bezala bai. Iraiaren sortzian, ez? E, Ordizien izanen da, e, txapelketa garantzitsuri. Bai, bai, sortzien, bai. Bai, eta gero beti ere, bueno, e, Euskal Herriko txapelketa bat izaten da, ez? Ez egin noiz izaten den ura. Ura normalki izaten da urrian, urrien inguruan, denak provintzialak iten direlaik pasatu, lemiziko amarrak gelditzen direnak e, aldire Euskal Herriko txapelketara, eta orduan izan da urrian. Bai, Eta azkenik ja urtea kitzeko, ba, munduko azta txapaketa famatori ez? Bai, ere ja. ospatuko da edo... E, bai, aurten ja bai, bai. ganden urtean etzen nint, bai. eta aurten bai, eta ur bilda, nahi duenak gank ustera aski, aski da. Bai. Berrik ere donostin izan zen eta izugarria da. Aurten hor, edo obiedo da. Bai. bai. Eta hor ere edo hortarako ere eramanen duzue, gastaren bat, eta ber, Bai, ja, hasia gara bizka begiztatzen eta bai, bialiko dugu, bai. Bai, bai e, bueno, badakigu ez, azkenen zuek ez ari, txapelketarako bizi ez, zuen helburua da, balik ba, eta gazna oberena egitea, ba, konsumitza ba, osa dezagun ez, hori da zuen helburua. Ah, bai, bai, ez, ez, txakepelketako ez du, bai, ongit izaten diesariak, eta gero, bueno, zure izena hor ibilki ibil da, eta oiko, beti ongitorria da. Baina ez, ez, azkenean gure lana da, gazna, saiatu gazn bat unaitea eta jende gustatzea eta erostea, hori bai. da. Bai. Urda, zubin ere, zuen gaznatik ondoko dendan ere, ba, bueno, aski leku pollitan patu guzue, biztoso, biztoso ez, e, eh, txapela eta ilusio ondiz. Bai, bai, patu da, bizta, bizta. Bai. E, salmentak ez egite zuen baserria leku paregabean dago, urda, zubin, zautzen ez duen ba, bueno, pena merezidu egun pasa, guiz pasa, bertaratzea, eta gazna erostea, leku bat hori duzu ez, etxean bertatik saltzen duzu ez, eta gero ere, bueno, ia bat zabaltzen duzu ez. Salgantar. Bai, normalki etxean haunitz, bueno, e, orai udan bai, bilida jende haunitz, eta etxetik saldu dugu ongi gazna. Eta gero inguruko dendetan, Eta ganden urtetik hasi ginen hau e, internetez bidez bialtzen, jendean nola ezintzen etorri, bialiten ginen guk, eta azkenean bere kontenta gu ere bai. Bai, eta bueno, hori sistemari geratzeko torri da, ez? Pixko bat ere jendea jarrituko du modu horretara ere eskaera egiten, ez? Azkenean bai, da, azkenean da horrei bertzen banera bat e, saltzeko, Zen jendeare ohitura hartu du eta orduan bertze salida bat da. Bai. E, zuen kasuan e, gazta denboraldi edo gazna denboraldi noi arte luzatzen duzu? Orain, orain justuki berriki akitu dugu. Eta normalean hasi iten gara abenduan, eta ordan abendutik abuztu arte horre itzen gara gazna iten. Eta horre bertze gisa, bertze lanetan, eta bai, horren gara. demoraldi lasaiago galdu zeizu ez eh, zuen zat, ez etxean pixoat bentsat lasai ez, lan bai, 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 eta horre baliatzen dugure pixkat eskapatzeko porreta, eta bai, oh. ez ez, horre da pixka sasoina bai. lasaia bai. Hongi merezetako porrak eta eguneroko gazna iteko martxa horretan ja esperientzia hondi hartu, ez, ja badak lana nola anola lana den, lan ongin behar da, gauz asko kontutan izan, eta, bueno, rutin hori jarraitu, ez. Bai, ala da, guk azkenean, e, bueno, ja batu urte batzu sartu gaila hor, gero tiki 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 irekusten -tik duzu nola segitzen nola dena afera, eta orduan, pues, badak igun ze sasoinetan, ze gauzakin behar dien, eta liketa eta obekin hil, listo. Bai, hartalde ere ongi zaintzea, xo eberre berezik egiten du lan ere garrantzitsua ez, Bai, oida azkenia hortek asten da dena azkenean artailean berda zaindu ongi gero esne ona emateko. Eta azkenean guk, gure artaldea tik iten dugu esnea bildu gaznatzeko, eta ordan ja, pues, badakigu nola, nola torko den, gutxi gora beraz, badakigu nola zaindu dugun, ta non ardiak, eta non kontutugun ardiek, eta hori da. Bai, eta Nafarroko latxelkartean hortzo bete aslanan ere, genetiko kieri maila duzu ere ardietan, eta dana, dana ongi etorria, ez? Bai, azkenean suka bat da dena, eta bai. bueno, hor aslanan sartzea ere, pues beti kontrola gehiago duzu zure ardietan, eta bai, ongi horri izaten da bai. Bai, eta bueno, tamaina, orain ja prensan gehiago hartzen zarete, jendeak gehiago zeutzen zaituzte, suposatzen du horrek ekarriko dula, ba, salmentari bultzadatxo batei ere, ez? Bai, ageri da, azkenean e, notizia hauek edatzen die eta pues, uartara kilgoare nola idabazi dugun txapela, ja segidan as, astentzien mezuak, deiak, e-mailak, ja non arpatzen alduten gure gazna eta sumatzen da bai, azkenean. Bai, ba, bueno, Ana Mari, ba, orain badakizue, ba, merezitako porrak, pixko bat eskampor eskautu, burua deskonektatu, disfrutatu eta ospatu, Eta gero ere, bueno, bada denbora nahikoa gero ere lanean jarraitzeko, ez? Bai, bai. Bai, ba zorionak berriz ere sorteriko berena geratzen diren txapelketa hoietan eta disfrutatu zuen eguneroko lanaz. Eskerrik asko. Ba, vale, milesker zuei, milesker. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarre zelikatzea da ekoizpen arduratsua eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen ardura esnea. Irugarren atal honetan, Albaro Garderekin gaude, badakizue, ba, Garde Laurnaga Raio Star Familia, beti ere ba, Pirinei Karrazeri loturik ibili e, direla, lurrari loturik, e, da azinda, kalitatezko azindarekin lanean, eta bueno, Albaro, ba, bueno, danak badakite, ez aurten e, zoritxarrez ez dela Elizondo ospatuko, ez dela feri egingo lehiaketa nazional hori, eta zuentzat ba oso gustora hartzen zenuten lehiaketa izaten zen, eh? zuen familian bizitzen duzu oso urbiletik e, eh, Pirinei Karraza, zuen eguneroko eh, lanean, eta lehiaketa zuentzat, e, eh, bueno, ba, plaza, lizunduko plazara zinda eramatea, eta aste hori, ba, gozamen erako izaten zen, ez? Bai, hile bete datzuk lehenagoia prestatzen hasten ginen, behiak aukeratzen, tra zeinez, behiak prestatu, domatu, Eta gerozuk eramezala asteburuei, ba, beste asteburu edo, bueno, asteburu desberdin izeten zen kanpoko jendeekin elkartu, aspaldi ikusteko jendeekin eta urten ere eta male ez bizi dugun egoera honengatik, ba, bertan bera utzi barri izan ginuen leiaketa azkenean, ba, leiaketa honek dakizuen bezala jendea unitz biltzen du eta jende pilaketek ba, arriskoi dute, naiz eta kanpoan izen eta, bueno, azkenean badezpada erabaki ginuen ez zitia. Penaz, baina bueno, esperantzakin elduen urtean ja ala tercera ala benzide erten den bezala ba, inen dugule. Bai, hori da, zuere albaro bueno, betitik antolak eta lanetan ibiltzen zara, urteak ere pasatzen dire eta bai zu da zure nahia bat txiki txikitatik gurasoekin horri bilizarete feri guztietan, oso ezagunak zarete eta urtea pasatzen dire zuentzat, baina baitare azien darentzat, ez? Ez egitea azken urteetako bilakera nola izan duen, pixka bat joan zarete zuek ere genetikoki begia baduzue, etxen ere atzien da guztokoa duzue, ja baduzue remesa bat atzetik eldu dena genetikoki hobetzen doana edo ez da erreza izaten. Bai, ez izaten da, o, dudik gabe ez azkenean aratxeak ikietirelek aukeratu hartu zu zein utzi, zein ez, haunitzetan sortzen delek eta izuko jo polite den, eta gero haunditzen daien Enean aldaketak maten du eta gero aldrebez ere bai igual hasieran ez duena sobera destakatzen gero koste dizu ba, bertze evoluzio bat gaten duela. Eta orden horra unitzetan zezenak ere badu zer ikusi, ez zezen batekin asmatzeak ba, maten aldazkitzu ume politek edo ez. Orduen hau unitzetan zezen batek hausatzen aldatzu oberako edo txarrerako. Guk esperantza dugu urtetik urtera zerbait hobetzen ari garela eta bat zezen bat baino gehiago. Eta orden saiatzen gara batekin edo bertzeakin jostatzen. Eta bai, azkenian orain dela zortzia mar bat urte hasi ginen, eta gara hartakoia ja, behi gutxi gelditzen dire plazara ratzen direnak. Horrein gainera bi urte ez ezkarela atra, eldu den urtean atraz gero, ba, remesa diferentia izin zen, behi diferentiak ziren. Horren bai, behiak xartzen dazi batzuk, gibeletik eldu dire gaztiak eta hola. Bai, e, zuek ez zuzu etxean azien zaintzen e, bueno, e, lehiak eta morfologikoetarako, baizik zuen elburu da azkenan da, ez azien da izatea, pirenaikarra za indartzea eta hobetzea, eta tekinak, zuek azkenean e, ze salide ematen duzu etxeko azien horri, diru sarrenak izateko etxean, pirena ikarra zarekin nola izaten da salmenta pixka bat. Magu gehiena e, baztango arategietan eta gaur egun anaian jatetxean saltzen dugu bai, e, anaien jatetxean ja aratze kuadril bat hiltzen dugu, eta gero gelditzen diren horiek, bai, lizondoko arategi batzutara. Horten bai, hori da azkenean diru iturri edo bai. ba, etekina jasotzeko bidea. Lehiaketak izaten dire, ba, nolabai bai zure produktu erakusteko, badakarren bat ere biziteko saltzen dugu, eta lehiaketen baten datzuten aukere da, bertze jendia zauntzeko, eta bat disfrutatzeko zuk duzun hortaz baina bai, etekin nahi dago gehien bat, hortik, bai. Aratxeteik. Bai, handaian jatetxen ere hemen elizondu, ma bueno, garrantzitsua da, ez egin zat, bertako ere jatetxere bat denerikan. Jatea zozer, bertako aretzia, bertako aragia, izatea pirenaik arrazakoa, ba, bueno, bastan bertan jaten, ba, hori bueno, oso gozagarria dazken Bai, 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 guk badakigu zer den saltzen dugun produktua, etxean sortu dire, etxean aziek, guk nola nolaz diren aratxeiek, eta azkenean jatetxean ere olako kalitate honeko zerbait eskaintzak guri ere ba ematen dago satisfazio bat azkenean badakizuleko publiko horri gauz ona izarela eskaintzen eta gero azkenen jendeakoi eskertzen du azkenean aragien kalitate ere nahiko ona izaten delako Bai, e, Euskal Herri mailan e, omniz familia dire, ba, Pirinai lan egiten dutenak ere, eta azkenan hartu eman handia duzu ez, badak egu aldean e, bikandea dibidez, ba, bueno, maia ondiko badula, Nafarroan, Gipuzkoan, zuen artean gero ez egite edo zezena erosteko orduan edo aretzea saltzeko orduan, pixko bat harreman hori mantentzen duzu, ez? Bai, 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 guk, bax, azkenean erran dugu bezala ferim esker harreman egiteizu, eta gero, ba, urtean zehar, aprobetsatzen duzu egun ema libre bali mauzu ba, gateko, betzakin egoteko, Hoi feriek ere erresten dute, azkenean ez da bakarrik, Gernika hor dago, Elizondo kurriko feriek ere hor daude, e. hor orden, hoiek faltatu got, horrek ere azkenean ba, harremana hostia ere egiten du. Baina bai harremana mantentzen dugu aldugun dugun hoieta saiatzen gara edo Bizkaia aldera bisita bat iten edo hiekun etortzen badire ba elkarrekin egoten bai. Bai, eh aurten gabe, ba alde gauza txar guztie baute bera alde ona, ba bueno, ba zein da prestatzeko orduan, ba gutxiago prestatu beharra, gutxiago ibili barra, eta bueno, pixko bat aldortatik lasaiago, ez? Bai. Bai, bai, bai. Egierran azkenean kanpotik ez den ikusten, kanpotik ez da ikusten zelan dagon horrengi belian, eta normalean uztaila bukaeran abuztu oso eta iraila gehiena, ba beiekin pasten dugu garbitzen dela, domatzen, bazkatzen orden orden gauzorek horrek e, demora unitzera ematen du. Eta ja zortzi amarr urte ondotik urte bat deskantso hartzea, ba, ongi horri zen egierran. Bertze bat ere, bueno, baina azkenean gero morriña pixkete ere baizu berriz ere hasteko, berriz ere jende horrekin elkartzeko, baina bai familia komentatzen ginen aurten pues, eskertzen dela hola deskanso urten bat izatea, ba. zazkenean errandugu bezala demora kentzen du. Ege da bai bertzaldetik xabartzen zarela eta bai. domatzeko aferoiek ere horruzten duzule, tertizule, bueno, aferiek ez denez, ba, ez dugu domatuar. Eta berriz tokatzen baldin bada, lan gehiago izango bai bai. dugule alde hortatik. Baina, bai, bueno. Bai, eta bazkatzeko orduan, ez, azkenean, ez, azinda plaza ateratzeko, ba, obekio bazkatu behar da, pixko bat ezagit pensu gehiago, ze den gehiago, eta bai, gaztoa bai. Gasto, bai. Da, suposatzen duerrek ere, ez? Dudik gabe, plazta bat eratratzeko prestatu behar da. Ez da, belaitik zuzenean gaten al, belaian ongi egoten aldire, itxura hon haute, baina azkenean azienduik ez daude prestatuek, eta plazan ez dute alaiaten ordeina bigarren eguneko biltzen dira, ordein, seiatu behizu, hilabete batzuk lehenago asite, Be, joiek pixket, gorputze izen dezatela. Ordaen gastu aldetik ere bai, ba, gastu gutiago da, hori du diga, bepentsuik ez duzu gastatzen udan apenas, eta barnetik ere gutxi eman bar diozu. Bai, e, nola dago bestela sektorea, eragizko behin sektorea, ez egite badak bada ba, pentsua nola dagoen, ze, ze prezioetan dagoen, dana gareztitu dela, ara garein prezio ez egite beti bezala mantentzen duen, zuen kasuan, bueno, irte erabatere txean iten duzue, jatetxean, Ez da, orokorki nola dago sektorea? Morokorki, ara, e, sektori dago beraka da Gure kasuen zukera mezala, ez du gauniz nabaritzen salmentei dago kionez, e, zuzenean anaian ostature saltziakin, eta gero elizondoko arategietara guk berdintxo segitzen dugu alde hortatik. Baina egeda pentsue goitik handela zakurren purdire denbora gutxien, Eta gero badakit, e, aratziak ere salt, kanpora saltzen duzten horiek pasterotan edo iruñeko arategietara ba, behiti gandirela preziak. Orduen, guri prezio jartzen dakute erosten dugun orduen, eta prezioa jarrita dugu saltzerak orden. Orduen, gure sektorea da, eta unitzek erranen dute beti negarrez daude, eta bai negarriten dugu, baino egia da lotu gaudela Erran duten agatik, merkatuen prezioa patu dugu erosterakoan, eta prezioa patu dugu saltzerakoan, eta gainera, bere ikaten datzute, nahi, duz, nahi baduzu hau duzu. Eta ez baduzu ez baduzu nahi, bilatu bertze bat. Badakite gure produktu ezin dugula demora luzez txiki, zaratzea joek dire, pasten nire orden saltzera derrigortu gaudela, orden jendia eta merkatu batez ere nik uste goeraz aprobetsatzen dela. Bai, e, bizirako, antzinerako saltzen duz ere baten bat, ozai ezaten da. Tarteka bai, batez ere zezenkoetak saltzen ditugu. Eta urruix saiatzen gara, oide, politen horiek etxek uzten, urte duzten dugu kuadrilla bat, eta bueno, gero ez bada guztoko edo kentzen duzu. Eta jazta baino, guztoko aldi matuzu, ba, uzten duzu sei izazpi zortzi urtean, eta gero ja, pues, guztoko ez den. egin, bai. E, beti orain orain da kanpoan izanen duzue, negu partea etxera biltzen duzu azienda beti. Bai, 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 bai. saiatzen gara alik eta gehien luzetzen, azkenean barnera sartzeak erran nahi du lan gehiago. Naiz eta belaietan ere, vigiletu hartu zule gure, bai. keskinde, jakarratzen ez direl aldatu belaiez. Baina bai, saietzen gara azaroa bendu arte luzetzen. Baina bon, hemen egur aldiek dut, urte batez sartzen atuz azaroa ziren, nola bendu gukaren. Baina bai, bai neguen dena barnera. Bai, eta bueno. Beti ere saiatzen zeret ere etxeko bazka aliketa gehien egiten ez, ez egiten urtengo bazkak nola joan diren, udaberri udaparteko bazkak. Pues udaberri nahiko erre xingintuen, bai, e, goizik utzi gintuen bazkak eta gainera ongi bildu ginen mazka, baina gero ja bigarren kortiteko zailtasunekin guztetzen zaigu bigarren kortia idortzea ardien dako batez ere, right. eta indakun ude triste honekin, manaiko lan idortzeko goizik torri <silence> Ekin, <melian sextu egores432> <ma> Ba nahiko lan idortzeko goizik torri zitizki. Ba nahiko lan idortzeko goizik torri zitizki. lan idortzeko goizik <susurra> Beste gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez arretagatik agurtzen gara. Ongi segi! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarre zelikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.